Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaur gurekin izango dugu lehenik Imanol Pascual, bera ELA sindikatuko Nafarroako koordinatzailea da. Eta gero Patxi Urrutia ere etorriko da, bera etxe hontako ohiko kolaboratzailea da. Orain besterik gabe, has gaitezen betiko edukiekin. Gaurko komunikabideen azalak aztertuko ditugu. Diario de Notiziasekoarekin hasiko gara. Titularrak dioenez, UPNek 1984ean parlamentuan Guardia Zibilak atzera egitea eskatu zuen polizia foralaren mesedetan. Horretaz gain, 3 urteko haurren 6.000 familiek gaurtik aurrera eskola aukeratu behar dutela azpimarratzen du. Argazkian, aldiz, osasuna alkazarrengatik birrindua izan dela esaten du. Azalaren goiko atalean, auzolanean egindako argaren garbiketan nabarmentzen du alde batetik, eta bestetik, 125 Fermin eta Fermina santua babesten izan zirela ere jakinarazten du. Koronavirusa dela eta egunkari honek Jantxengen dagoen nafar baten kontakizunak jasotzen ditu. Bestalde, Londresen 3 pertsona zauritu zituen ustezko terrorista hil zutela ere jasotzen du Notiziasen gaurko azalak. Nafarroan bukatzeko, Herriberako esparruetan hegaztiak pozointzeagatik kondenatutako 3 pertsonei kartzela zigorra baliogabetu dietela aipatzen du, baita Uxueko Santa Maria Eliza auzokide eta turistei partzialki betatutako altxorra dela ere. Diario de Navarrako azalarekin goaz orain. 6.000 haur nafar aurrematrikulan hizkuntza eredua aukeratzeko deituak izan direla dio titularrak. Argazkian aldiz, Villarrealen aurka osasunak jasandako porrota irudikatzen du. Portadaren goiko atalean, Notiziasek egin duen bezala, San Fermin bere izenkideekin batu dela nabarmentzen du. Baita, Arga ibaiaren inguruan, 38 edukiontzi betetzeko adina zabor jaso dutela ere. Horretaz gain, koronavirusak ere tartea du azal honetan. Alde batetik, birus honek eraginda Txinatik kanpo lehenengo heriotza izan dela jakinarazten du Filipinasen. Eta beste alde batetik, Isabel Sola Gurpegi biologaren hitzak jasotzen ditu, esanez, epidemia honek 4 hilabete gehiago ziraun dezakela. Londresen, eraso terrorista bat izan dela ere azpimarratzen du egunkari honek azalean, 3 zauriturekin. Eta bukatzeko, kiroletan, Helvetia anaitasuna Errege Koparen 8ko finalean sartu dela nabarmentzen du. Gararekin jarraituko dugu. Albiste nagusia Londresek Brexitaren ondorengo negoziazioan tonua gogortu duela da. Horretaz gain, Herrera 4 euskal preso hil zituen zigor espetxeari buruzko erreportaia ere iragartzen da azalean. Gai aldatuz, Errioxako jatorri deitura eta Arabako Errioxako upeltegien elkartearen artean, Arabako ardoak direla eta norgehiagoka politiko eta ekonomikoa sortu dela azpimarratzen du Garak. Estatu Batuetan, Iowako gaurko kauku edo hauteskunde asambleek Partidu Demokrataren primariak irekitzen dituztela nabarmentzen du. Eta bukatzeko kiroletaz mintzatzen da. Saskibaloian Bilbao Basketen garaipena aipatzen du. Pilotan Olaizola bigarrena eta Urrutiko etxearena. Eta futbolean lehenengo mailan dauden 5 euskal futbol taldeen arteko aldea 2 puntukoa dela jasotzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia ehunka iruindarrek haurreskoletako euskararen murrizketak salatu dituztela da. Honekin erlazionatuta, 3 urteko 6.000 haurrentzat aurrematrikulazio epea gaur hasi dela jakinarazten du. Eta bukatzeko, pobrezia energetikoa dela eta Gurutze Gorriak Nafarroako 600 familia baino gehiago hartatu dituela jakinarazten du horri nagusian. Ikus ditzagun orain gaurko eta biharko eguraldiaren iragarpenak. Aldaketarik gabe jarraituko dugu gaur. Eguzkitsu egongo da, goi-hodeiren batekin, eta goizean goiz lanbro apur batekin. Hegoaldeko haizea ibiliko da, mendebaldean apur bat biziago. Temperaturan ez da gorabeherarik espero, eta gauden sasoirako balio altuak izango dira. Kantauri isurialdeko leku askotan 20 graduak haize gaindituko dira. Bihar, asteartean, eguraldia goitik behera aldatuko da. Iparraldeko haizeak eta fronte hotz batek temperatura jaitsiaraziko dute. Beroenak 10 eta 15 gradu artekoak izango dira, eta goizean goiz neurtuko dira. Zerua oso hodeitsu egongo da eta euri pixka bat ere egin dezake, bereziki Kantauri isurialdean eta egunaren erdialdeko orduetan. Ikus ditzagun orain gaurko eguneko efemerideak. 1919ko otsailaren 3an
Pedro Jose Elizegi Peio Errota bertsolaria asteasun hil zen. Egun berean, baina 1957an, Dave Davis The Kings taldeko abeslaria eta gitarra jaio zen. Gainera egun berean eta urte berean 57an Paul Auster eleberrigile estatubatuarra jaio zen. Eta bukatzeko, gaurko egunez 1959an Lawrence Tolhurst Britaniar musikoa eta The Cure taldeko bateria eta teklista jaio zen. Udalerrietako albisteak ikustera joango gara orain. Barainainekin hasiko gara. Osoko bilkurak eskola publikoari babesa erakutsi zion Navarra Sumaren abstentzioarekin, beteko ez duela esanez abstenitu baitzen. Horretaz gain, bihar Agate Deuna eguna ospatuko da, eta 2 deialdi izango dira. Lehenik, Alaitz ikastetxeko ikasleak izanen dira protagonista, eta 5 laurden gutxitan aterako dira ikastetxetik. Barainaindik, kantu zaritu ondoren 6etan txokolatada dastatu ahal izanen dute bertan. Arratsaldean, euskal kantak eta abesbatzaren irteera izanen da, eta parte hartu nahi duten bizilagunekin batera, 7etan abiatuko dira udal plazatik. Eta kantu eguna bukatzeko, Gaztainondo atzekaldeko haizea kulturelkartean merendatzeko aukera eskainiko dute azken kantuez lagunduta. Gaia aldatuz, Iruñerriko apustu etxeen kontrako plataformak hitzaldi bat eskainiko du otsailaren 5ean Barainaingo gaztetxean. Apustu etxerik ez, Luchando ganaremos izenburuarekin, eta 7etan izango da saioa. Hurrengo egunean, otsailaren 6ean, Saharako errealitate politiko eta sozialari buruzko hitzaldia egingo da Barainaingo kulturetxean 7etan. Otsailaren 7ean, ostiralean, Nafarroako bardoak bertso ekimenaren saio bat egingo da gaztetxean 7:30etan, eta beste saio bat igandean izango da arratsaldeko 6etan Akelamendin. Barainainekin bukatzeko, larunbatean La Radio de Ortega, Juan Carlos Ortega humoristaren antzezlana ikusteko aukera izanen da 8:30etan auditorioan. Antxoainera pasako gara. Ostiralean, The Primitals antzerkia ikusteko aukera izanen da Antxoaingo antzokian 9:00. Akapela komedia musikal divertigarria da gazte eta helduei zuzendua, eta sarrerek 13 euro balio dute aldez aurretik erosita, edo 16 euro lehiatilan bertan erosiz gero. Larunbatean, hilabetean behin egiten den Antxoainen kantuz ekimena egingo da, Lapurbide plazatik abiatuta goizeko 12:00. Antxoainekin bukatzeko, igandean Ana Montaña y un cuento medieval antzerkia egongo da gaztelaniaz arratsaldeko 6etan 3 urtetik gorako haurrentzat. Sarrerek 5 euroko prezioa dute lehenago erosita, edo 6 eurokoa bertan erosita. Aranguren ibarrarekin jarraituko dugu. Udaletik oharra kaleratu dute zaharberritze tailerraren inguruan. Kultura arlokoak ez diren antolaketa arrazoiengatik, zaharberritze jarduera 5 astez etengo baita 2020ko urtarrilaren 30etik aurrera. Eskolak berriz hasteko eguna Aranguren udalaren webgunean argitaratuko da, eta ikasle guztiei jakinaraziko zaie mezu baten bidez. Bertan bera utzitako eskolak ekainean berreskuratuko dira, ohiko ordutegi eta taldeetan. Beraz, ikasturte amaiera ez da maiatzaren 29ean izanen, aurreko urteetan bezala, ekainaren 26ean baizik. Egutegi berri horretara egokitu ezin diren ikasleek, otsailaren 13 baino lehen eskatu ahal izango dute jardueran baja emateko. Baja emateko kulturetxean jaso ahalko duten inprimakia bete beharko dute edo online deskargatu. Baja eskatzen duten ikasleei matrikularen 50% itzuliko zaie urteko ordainketa egina baldin badago. Ordainketa 2 epetan eskatu eta baja eskatzen dutenei ez zaie bigarren epea kargatuko. Horretaz gain, otsaila eta martxoko agenda kulturala kaleratu dute. Honen barruan, asteazkenean ipuin kontalaria egongo da gaztelaniaz kulturetxean arratsaldeko 6etan, eta igandean Oreka TX taldearen kontzertua arratsaldeko 7etan eta 6 euroko sarrerarekin. Iruñako albisteekin bukatuko dugu. Udaletik jakinarazi dutenez, Ahalde Zaharreko eta Zabalguneko bizilagunek gau bakoitzeko euro baten truke aparkatu ahal izanen dute Baluarteko eta Nafarroako Blanka plazako aparkalekuetan.
eta Alde Zaharrekoek Arrotxapeakoekin partekatuko dute Anelierreko aparkalekua. Gainera, aparkatzea errazte aldera, udalak Trinitarioseko aparkalekua handituko du, egun dituen 170 lekuetatik 500 bitarte. Gai aldatuz eta bukatzeko, Iruña Open Rubiken kuboen txapelketa ofizialaren 4. edizioa martxoaren 7 eta 8 Iruñean izanen dela jakinarazi dute. Eta otsailaren 3 hasiko da izena emateko epea. Iruña Open txapelketaren 4. edizio honetan, parte hartzaileek aukera izanen dute ofizialki aitortutako 18 aukeretatik proposatu diren 12etako edozeinetan lehiatzeko, eta gainera Espainia eta Europako zenbait txapeldunek parte hartuko dute. Lehiak asteburuan zehar eginen dira. Modalitate batzuetan txanda bat baino gehiago izanen dira, eta horietako bakoitzean lehenen sailkatutakoen artean hautatuko da. Beste zenbaitetan final konbinatuak eginen dira. Hori bai, horietan guztietan World Cup Associationen arauei jarraituko diete lehiaketa ofiziala baita. Hori horrela, txapelketan elkartearen ordezkari bat arituko da egiaztatzeko lehia ezarritako jarraibideen arabera egiten ari dela. Gainera, Open Iruña 4. txapelketaren aurrekari gisara martxoaren 6rako doako lantegi bat antolatu dute Rubiken kuboan hasteko 12 eta 30 urte bitartekoentzat. Lantegian, Espainiako kubo jokalari honenek kuboa erraz eta aise osatzen irakatsiko dute, eta txapelketan ikusten ahalko denaren aurrerakina eskainiko dute. Horretaz gain, munduko errekorren bideoak ere ikusiko dituzte. Lantegian izena ematea doain da eta Gaztediaren etxean egin daiteke martxoaren 2tik aurrera. Imanol Pascual dugu orain hemen gurekin, bera ELA sindikatuko koordinatzailea da Nafarroan. Kaixo, arratsalde bai. Zer moduz? Ongi, oso ongi, bai. Orain ja pasaren asteko Bai, hori, pasaren asteako intensoa izan zen, eta bai, ongi gustora, bai, aipozik. Nola baloratzen duzu greba? Bai, hor, gu pozik gaude grebarekin, hor, irizpide desberdinetatik, ez? Batetik nik esango nuke eta guztiz oso adierazgarria izan zen aurreko ostegunean lortu ginen mobilizazio maila. Hor bai Iruñan, baita ere Tuteran, Lizarran, Altsasun, mobilizazio ezberdinak egin dituen eta jendetza mobilizatzeko gai izan ginen. Lanuztea baita ere eragina izan zuen, nik esango nuke Iruñeko iparralderuntz, bai Sakanan, Beran, Leitzan, oso arrakastatua izan zen greba. Iruñerriko industrialdean baita eragina izan zuen eta pixkat desigualagoa izan zen herri bera, baina nik esango nuke balorazio positiboa eta gai izan ginela oso mobilizazio eta lanuzte potentea egitea. Eta egon ziren sektore batzuk non lanuzte hau potenteagoa izan zen? Ba, nik esango nuke hori, industrialdean, Sakana batan bortziriak zonalde horretan, nik esango nuke lanuztea bai merkataritzan, industrian, iaia erabatekoa izan zen, oso arrakastatua izan zen. Iruñerrian nik esango nuke eragin gehiago izan zuen industrian, egia da Iruñeko merkataritza ez zuen egin izugarrizko lanuztea, hori gauzak diren moduan esan behar ditugu, nik uste dut hor zintzoak izan behar garela. Baita ere, hemen Iruñerrian industrian izan zuen eragina, eta gero Lizarran ere eragin desente izan zuen greba, eta pozik gaude Lizarran gertatu garekin, eta gero egia da ere, eta hori ukaezina da, herri beran, Tuteran eta eragin askoz ere gutxiago izan zela. Eta zer dela eta uste duzu igual hegoaldean zailagoa dela? Bueno, gero hor ere ordezkaritza sindikalak ezberdinak dira, eta nik esango nuke errealitateak ezberdinak dira, ez? Eta nik hor lanuztearen eraginaz haratago, nik balore handia eman behar diogu lurralde osoan, bai, mobilizazioa eta gero lurralde osoan landutako greba izan dela, asamblak egin direla, manifestazioak egin direla, mobilizazioak,
kalean ere hori bai Tuteran, Peraltan, Koreian, zegoen grebaren bizibilizazioa zegoen, eta nik ere hori balora eman behar diogu, eta nik esango nuke etorkizunera begira baita ere hori bideratu behar digula sindikagintzaren ahaleginak eta esfortzuak baita ere zentzu horretan bideratu behar ditugula. Eta batuko zarete Nafar gobernuarekin, ez da? Bai, bihar guk egin genuen bilera eskaera bat, egin genuen hor grebaren deitzailea karta soziala izan zen, hor karta sozialen parte hartzen dute sindikatu, eragile sozialak, mugimendu feministak, orduan guztiek kartaren barruan daude, eta guk egin genuen eskaera bai Urkulluri eta bai Maria Txibitere bilera eskaera egin genion, eta oso adierazgarria eta oso esanguratsua da, zeren Txibitek baietza eman zigun, bilera egin behar genuen greba horretik, eta zoritzarrez, badirudi agenda kontuarengatik, bilera atzeratu egin du, baina errealitatea da, bihar bilduko garela, Txibitere presidentearekin, eta hori, ez dakit eskertzekoa den, baina justo kontrakoa Urkullu lehendakariak ez gaitu bileraren erantzun ezezkoa eman digu, eta ez da gurekin bilduko, eta nik esango nuke ikuspuntu demokratikotik ere Urkullurena pasada da, zeren gainera hor Euskal Autonomia Erkidegoan daukagun ordezkaritza elataraben arteko euneko 40 barkatu dauka EAen, eta lab uste dut euneko 20 inguru, gara gehiengoaren, langilearen gehiengoa ordezkatzen dugu, eta hori gehitzen diozu, karta, greba esen bakarrik eta beste sindikatu, beste eragile, eta hango lehendakariak bilera bildu nahi izatea da demokratikoki ere pasada bat. Dio, greba hau politizatu zela, ez? Bai, baina kuriosoa da, eta gainera grebaren deialdia erasotu dute ikuspuntu ezberdinetatik, ez? Eta horietako bat, eta guretzat nahiko kuriosoa da, aurpegiratzen ziguten greba hori politikoa zela. Eta guk hori erantzun baiezkoa ematen genion, eta gainera harro, esaten genuen noski baietz, gure greba politikoa da, azkenean guk kolokan jarri nahi duguna da, ze aurrekontuen politika ematen den, ze gertatzen den pensioekin, ze gertatzen den, ze neurriak hartzen dituzten gobernuak, austeritate politika, hori guzti hori kolokan jartzen genuen, eta noski baietz hori politika da, eta greba hori, justo kontrakoa, gure aurpegiratzen zigutenean greba politikoa zela, guk baiezkoa ematen genuen, benet, defendatzen dugu greba politikoa dela. Eta bihar, ze eskakizun konkretu edo dituzue? Hor, gure greba, interpelazionik esango nuke, 3 interpelazio bilatzen zituela, ez? Batetik Nafarroako patronalari, hori akordio bat eskaini genion, besteak beste soldatarrakalaren emakumeek paretzen duten soldatarrakaleri ekiditzeko, bestetik baita ere Nafarroako alderdi ezkertiarrei, hori ikusi dugu hemen aurrekontuen akordio bat egon dela, eta gu horretan kritikoa gara zen azkenean aurrekontua iaia zen Nafar gobernuak proposatutakoa, bakarrik euneko 0,4, ez? Igo da, orduan ere hori interpelazioa egin genuen, eta hirugarren interpelazioa zen zuzenean Nafarroako gobernuari eta Txibiteri. Zergatik zen, azkenean guk eskatzen genituen gure alderrikapenetako asko, Nafarro gobernuaren esku daude. Hor adibidez, guk eskatzen genuen 1.080ko gutxieneko pentsioa ezartzea, eta hor Nafarroako gobernuak badauka aukera pentsioak naiz eta eskuduntza estatala izan, Nafarro gobernuak badauka aukera komplementoen bidez, kuantia hori igotzea 1.080 eurotara, ez? Hori zuzenean berari. Eta gero grebetako beste aldarrikapena bat zen 1.200ko gutxieneko soldata. Eta hor, kuriosoa, baina Nafar gobernua da Nafarroako komunitateko enpresari hori potenteena. Zergatik esaten dugu hau, azkenean sektore publikoan pertsona asko lan egiten dute. Uste dira, 30.000 pertsona lan egiten dute zuzenean Nafarroako gobernuari, eta gero hor kontutan hori batetik, eta gero kontutan izan behar dugu baita ere, azpi kontratetan lan egiten duten pertsona ugari, ez? Nizait, lorezainak, edo garbitzaileak, edo hor azkenean, naiz eta harreman laborala zuzena izan Nafarroako gobernuarekin, hor erantzukizuna eta ardura Nafarroako gobernua da, zeren bereik ateratako lizitazioak dira, ez? Azpi kontrata horiek. Orduan guk esaten diogu, zuk nahi baduzu Nafarroako gobernuak nahi izan ez gero, badauka aukera,
adibidez, 1.200 soldata bermatzea sektore publikako arlo guztietan. Azpikontratetan baita ere, zuk zure pliegoak egiterakoan, eskatzen diozu, exigentzen duzu enpresei 1.200 soldata ordaintzea, eta orduan hor badauka aukera erreala. Eta gero badago ja, azken kontu bat, bai, hori, eta gero badago beste kontu bat, Nafarroan behin-behinekotasun tasa oso behin-behinekotasun tasa altua daukagu. Europar Batasunekin alderatuta, iaia bikoitza. Hor hemen baude kontratu temporal asko, ez? Eta errealitatea da, sektore publikoan, behin-behinekotasun tasa handiagoa dela sektore pribatuan baino. Hemen, berdin dit, irakaskuntzan, edo osasun bidean, edo jende pilo bat dago kontratu temporalekin. Eta guk esaten diguna da, hor ere, Nafarroa Gobernuak aukera daukala, egonkortasun bat ematea bere langilei. Orduan, hor badauka beste aukera bat. Orduan, guk bihar txibiteri oso zuzenak joango gara, eskertuko diogu bilera emateara, eta oso zuzenak joango gara aldarrikapen zehatzekin, bere esku dauden aldarrikapen zehatzekin. Eta bere esku geratzen ez direnekin, zer egin daiteke edo? Zer egin daiteke? Bueno, hor, guk aldarrikapen ezberdinak zeuden greban, ez? Pentsioen inguruan hori ikusi dugu naiz eta hezkuntza estatala izan Nafarro Gobernuak aukera dauka. Eta gero baita ere badago Nafarro Gobernuaren esku ezaguna da gai laboralak. Hori hezkuntza baita ere estatala da eta hor daude lan erreformak, ez? Eta guk Nafarroan presionatu nahi dugu lan erreforma horiek bertan bera usteko. Bai Rajoyen hartutakoa eta baita ere Zapaterokon hartutakoa hori da estatalizazioa, eta azkenean da lehen Nafarroan negoziatzen ziren materiak Madrilen negoziatzen ari dira, sektoretako hainbat esparrotar, orduan guk eskaera zuzena egin nahi dugu, eta gero ezin dugu ahaztu ere Nafar Gobernuko kide berberak, hau da, PSOE eta Podemos, Nafar Gobernuaren barruan daude, baina baita ere Madrilen daude. Orduan zaila izango du bihar txibitek esateko, ez, gai laboralak hori estatuko haina, bai, zure alderdia gobernatzen ari da. Orduan, nik esango nuke hor baita ere presionatuko dugu eta beraren erantzunaren zain geratuko garela. Eta ikuspuntu positiboa duzu edo bihar gertatu daitekena? Nik ez dauka, zeren gero gainera, guk zintzoak izan behar gara, eta guk langilei helarazi behar diegun mezu zintzoa izan behar da, eta errealitatea kontatu behar diogu. Hau da, txibiten Nafarroa Gobernuaren momentu honetan, horren besteko, behin-behinekotasun tasa. Azpikontratetan ematen den prekarizazio guztia. Hori erabaki politikoak izan dira. Hori ez da kasualitatez dagoen gauza bat baizik eta erabaki politiko batzuen atzean dagoela. Orduan, orain arte Nafar Gobernuanek txibitek, eta horrekoak baita ere, borondate politikoa eukiko balute, ja egingo zuten. Ez daude zain biharko bileran horren beste diskurso polita egingo dugunez, konbentzituko dugula. Ez dut, guk uste dugu benetazko justizia sozialera begira eta neurri aurrerakoiak lortuko ditugu baldin eta jendea kalean aktibatzen den. Hau da, ez da gongo bilera magikorik non sindikatuok tximite konbentzituko dugu. Ez, gu ziur gaude hori izango dela mobilizazioaren ondorioz. Eta horregatik indarra eman nahi diogu kalea aktibatzeari eta besteak beste, beste gauza batzuen artean, horregatik egin genuen greba orokorra, ez, gizartea mobilizatzeko eta gizartea indartzeko. Horrek esan nahi du mobilizazioekin jarraitzeko asmoa duzu? Bai, gu greba orokorreko hitzaldietan eta egin ditugun adierazpenetan eta bar, hori bete indarra ematen diogu. Greba orokorra ez da ibilbide baten bukaera, baizik eta beste euskarri bat, ez? Eta gu greba honekin hartu nahi genituen gaur egun bai Nafarroan, Euskal Herrian eta baita ere estatuan egiten ari diren mobilizazio batzuen lekuko hartu nahi genuen, ez? Eta jarraipen bat ematea hau da, adibidez, pensionistek azkenengo 2 urteetan egin dituzten mobilizazio nekaezinak astelen guztietan eta gai izan dira hori eusteko, ez? Mobilizazioei eusteko. Mugimendu feministak zer esan, erabat eredugarria izaten ari da mugimendu feminista egiten ari den borroka, ez? Bai martxeak 8 eta nik uste lortu dute hori ere apurtzea, ez? Eta greba honekin indarra eta pixka bat horiei lekuko eman nahi genion, jarraipen bat eman behar genion, eta hori greba orokorra ez da bukaera, baizik eta beste euskarri bat eta jarraituko dugu
ez dakit borrokan, mobilizazioan eta jendea antolatzeko saiakera horretan etengabean horretarako gau. Gure burua hori ikusten dugu, jendea aktibatzen, eta hori ez zen bukatu aurreko ostegunean. Eta dena den, aipatu duzu jende asko mobilizatu zela eta bar, eta istilu batzuk ere izan ziren, Bai, hor egia da, istilu batzuk egon ziren, gero baitare egon zen polizi ezberdinen portaerak, hori ikusi ditugu baitare irudigor batzuk, eta nik esango duke hor erabat desproporzionatuak izan ziren poliziaren hainbat aktuazio egun horretan, hainbat ekintza, eta gero guk indarra eman nahi diogu eta horrela dira genuen greba horretik, guk mobilizazioek uste genuen, guretzako mobilizazioak masiboak, guk bilatzen nahi ditugu mobilizazio masiboak eta jendetza mobilizatzeko, eta horietako ezaugarri bat mobilizazio baketsuak direla. Jendea etortzen da parte hartu zuen osteguneko manifestazioetan, jendea horrek ikusten duela mobilizazio baketsuak izango direla, eta hori ere zaindu behar dugu, eta etorkizuna begira, nik uste guk indartu behar ditugun ekintzak izan behar direla, imaginatibak izan daitezkenak, integratzaileak, jendea eroso sentitza, eta baita ere baketsuak, eta nik esango nuke mobilizazio hien ezaugarri bat hori dela, eta hori zaindu behar dugula, eta grebaren deitzaileak baita ere bereziki zaindu behar ditugun gauzak direla horiek. Orduan, orain hori bihar duzu bilera, Bai. Eta depende zer gertatzen dena? Nik esango nuke, biharkoa, guk jendeari, zintzoak izan behar gara, eta gero hori lehen komentatu duena, jendeak ezin duena bere ganatu da, iritsiko dira sindikatuak eta lortuko dute konpontzea, eta lan reforma derogatzea eta pentsioak igotzea. Eta ez da gutxiago ere, sindikatuak, kaleko indarrik gabe ezin dugu, segun orduan jendeak behar duena da aktibatu, eta biharkoa izango da, nire ustez, tramite hutsa izango da. Txibitek interesa izango du bera ere bere burua ikusaraztea, presidente elkarrizketarako prest dagoen presidentea eta gauzaetarako, eta hortik aurrera nik benetan, ez dut aurre ikusten gehiago emango duenik, hori, tramite bat izango da, eta guk baliatu behar du biharko bilera, hori jendeara ikusterazteko, edo kalean dagoen jendea mobilizatzen da, edo bestela ez ditugu lortuko arraposurik ematea. Eta orain arte uste duzu jendea ez dela mobilizatu, behar beste edo? Guri gustatuko litzaiduke aktibazio maila altuago izatea, hori ukaezina da, horretan jokatzen dugu, ez? Horreko azkenengo greba orokorra izan zen orain dela 7 urte, 2008 urtean egin genuen azkenengo greba orokorra, ez? 7 urte igaro dira. Eta ohartzen zara, greba orokorrak daukan indarra eta ematen dizkizun aukerak, da horretarako tresna, ordezka ezina den tresna da. Ezkenan greba orokor bat, langile askotara iristen zara, daukasun protagonismo mediatikoa, hori asambleak egiteko momentua, langile iristea, diskurso propio batekin, eta hontan ezen greba lantzeko ezen eszenatoki oso erraz bat, zeren aurreko grebetan askotan egiten genituen grebak ziren eraso baten aurrean frente egitea, ez? Orain honetan ezberdina izango da, izan da, greba hau, guk izan dugu ofentsibara, ez? Ez da eraso batei aurre egiteko, baizik eta vanguardia edo guk egin dugu, guk nahi izan dugu kokatzea hori hor erdian, ez? Eta horregatik zaila izan da grebalaren lanketa, zaila izan da, giroa berotzea, eta horregatik igual aurreko ostegunean ikusi genuen lan uste maila eta mobilizazio maila, horregatik ere gustora ikusten zaitu, zen hori aurre ikusten genuen zaila izango zela eta lortu dugu. Eta lorpen horretarako ezinbestekoa eta guk uste dugu balore handia daukala, gai izan garela lan egitea eta mankomunean lan egitea, sindikatu ezberdinak, eragile sozial ezberdinak, mugimendu ekologista, mugimendu feminista, eta hori dena uztartu genuen eta batu genuen, eta hori etorkizuna begira guk uste dugu hor ibilbide hori jorratu behar dugula. Elkarlana nolabait garrantzitsua dela, Bai, azkenean ekarpena, tirak egin behar dugu esparru ezberdinetatik, ez? Eta horregatik lan uzterketa hori ezinbestekoa da, eta gero eta gehiago, gero gainera hori.
nik esango nuke gizarte norbanakoaren bilatzen gaitu ez pizkat neoliberalismoak hori bilatzen du, ez, norbanakotasuna eta jendeak ez identifikatzea hori, identitate kolektibo hori ez izatea eta horreko hori, greba honek eman digun ibilbide hori, hori auspotzen du. Azkenan jendeak ikustea, proiektu kolektibo baten barruan kokatzea bere burua, ez, eta polita izan zen osteguneko eguna, eragile sozial eta sindikaetan mugitzen garentzat oso egun polita izan zen horretarako, mobilizazioetan ikusten zenituen errealitate ezberdinak. Zegoen gazteria, zeuden ikasleak etorkizun laboral onik ikusten ez duten ikasleok, zeuden etxeko andreak, zeuden baita ere autonomoak, emakumeak, etorkinak, orduan guzti hori batzearena eta ikustea horrelako mobilizazio bat, hori polita izan zen. Azkenean bizitza duina denontzat. Bai, horregatik, bai, eta gero hori nola guk horrela bizi izan dugu, baina osteguneko manifestazioan hori, jendea hor biltzen zenean manifestazioa eta gero eta zakize, eta ikusten zen jendea animotsu eta hori ikusi zuela bere buruan, hori eta guk dauzkagu hainbat enpresa grebetan daudenak ez dakiz eta joatea ara eta ikustea ez gaudela bakarrik, baizik eta hori proiektu kolektibo bat dela eta hori justizia soziala jendea bere buruan ikustea eta hori garrantzitsua da, polita izateaz aparte bizitzea hori ostegunekoa, baina hori etorkizunera begira ematen dizu pizka bat iparra horratza edo nondik norakoak, ez? Ez dakit zerbait gehiago gehitu nahi duzun, ala besterik gabe, bide horretatik jarraituko duzula? Bai, hori, mezu garrantzitsua hori da, jendeak igual espektatibak izan ditzazke biharko birarekin, eta da, hori bertan bera ostea, hori desmontatzea, eta jendea askota esaten da, ez? Baloia bere buruak kokatzea, ez? Azkenean hori, jendea bere ganatzea, bere ekarpena, ere ezinbestekoa izango dela eta horretarako mobilizatu eta aktibatu egon behar garela. Mila esker. Bai, zuei, eskertzen dizugu, gonbidapena. Ongi segi. Eskerrik asko. Orain Patxi Urrutia dugu hemen gurekin, bera etxe hontako kolaboratzailea da. Kaixo, arratsaldeon. Baita zuri ere. Zer moduz? Ongi. Bai, egun polita dugu gaur ere eta bai, gustora, ongi. Bat diruz, primaveran gaudela baina. Gero izintu, igual egun txarrauka, bizkitertian haue disfrutatu eginen ditugu. Bai. Eta beti bezala, etorri zara, pilpilean dauden gai buruz, ez? Bai, hemen solasalditxo bat izeteko hemen zurekin, eta entzune gehituzten guziekin, eta gaurkotasuna duten gai inguruan solas batzuk egitera. Eta horrela igual duela gutxi pasaren garrantzitsuena, zer da greba, pasaren asteko greba? Nik uste dut, gertakari oso garrantzitsu bat izan dugula pasaren astean, Nafarroan eta Euskal Herri osoan ere, gainera deialdi desberdinak izanik ere Euskal Herri osoan eran behar dugu, zerrengatik iparraldean ere greban zauden, baina hemen 4 probintzitan izan dugu greba orokor bat, aspaldion gaitzen olako gertatzen, eta denen aldetik uste zuet beldur pixket bat zegoen nolatrako zen, zen nolako erantzuna izango zen, baina ikusi da jendea barneratu egin duela azken boladan egiten ari diren astakeriak edo konpontzen ez dituzten gaiak jendeak ulertu egin dituela eta horien inguruan bere hitzare erran nahi duela eta azkenean eta zoritxarrez hitz egiteko moduriko egokiena, hoberena eta garbiena langileek daukaguna greba da eta greba egin da, greba oso ongi atratzen. Batzuk errain dute eguneko egun etzela atera, hainbestegoz, baina 7 urteren inguruan horrelako mogida bat ateratzea kalera, ikusi zenbait jende atratzen kalera. Nik uste dut horrek sobresaliente bat merezi duela, eta gehien bat ikusi dezatela egoerak langileen onerako konpondu behar direla edo dauden arazoak beraiei oken ikuspuntu hartuz erabaki behar direla eta bestenaz, norbaitek hor Gazteluko enparantzan argita garbuti zuen bezala, primavera beroa izango da eta primaveran segituko dugu zaren eta gure aldarrikapenak
ezin dire bazterrean utzi, eta gaurko gunean dagoen egoerare ezin da utzi bere kabuz etorkizuna lantzen. Bakarrik ez da konponduko. Ez zainoen konponduko, eta beti guk ere gure eskutxiki bat eman behar dugu konponketa baten alde. Gainera, greba honen berezitasuna edo izan da sektore desberdinetako pertsonen aldarrikapenak edo batu ditula. Bai, karo, eta deialdia ere bai plurala izan da, eta bakotxak gehiago azpimarratu ditu berari zegozkion gaiak, ez? Adibidez gu pensioen inguruan izan dugu gehien bat gure borroka, eta 2 urte dara mazkigun ez astelenero ateratzen eta gaiare pixket ezaguna da, eta ikusten dugu horrela injustizik eragarriak badaudela, eta horren kontra. Begirazazu gai honen inguruan erraten dute dirurik ez dagoela horretarako, ez? Eta lehengoan ikusi dut Iruñeko udalak igo duela jornala polizia municipalei 100%. Baina, zer da? Orai hasi dira, segunta nor zaren, eta segunta zelan egiten duzun, jornal gehiago gutio ematera. Zer dute bada horiek berezi horrelako bat iteko? Azken finean, nola horiek behar dituzte momentu batean gu buru etxezen badugu guri zafratzeko, errepresioa lantzen ari dire modu berezian, ez? Eta gero erraten dute, ez da grebik egin behar zuak, deusezen gatik ari zarete. Nola izan daiteke gizarte demokratiko batean langile guziei jornala berdin ez egotzea? Zer da batzui gehiago bertziei baino? Hor dago gakoa, zergatik ez duten inolako arrazoiik eman zertaz egiten zuten. Guk gero pentsatu egiten dugu eta segurezkire ez gara okertzen, pentsatzerakoan, ez? Pentsatzerakoan, txakurran edituztela ongi eziak eta ongi beren inguruan txakasore babesteko momentu zailak etortzen balin badira ere. Eta aipatu duzula hori Iruñeko udala, orain azken boladan ere badirudi, pirritxe eta porrotxen zentsura, gero hitzaldi bat ere, ez? Iruñeko udalarena da, nik uste dut momentu enten UPN-eren egoera dela oso aldrebesa, ez? Kusi dugu kanpainean eta, Madrilen lehenguan presidente aukeratzerak orduan, eta kusi dugu, zenolako gorrotoa, zenolako diskurso zakarrak egiten dituzte, gainera, gai oso ezagunak eta oso pastuak direnak, nolabait ere gorrotoa transmititzen dute, ez inolako ideia positiborik, ez inolako alternatibarik bakarrik, gorroto eta gorroto, ez? Eta, horretarako ez dute gainera gaurko egunean lehen beti izaten zituzten tresnak eskura, gehien bat Nafar gobernua galdu dute, eta ja bigarren legealdia da, eta ez dakite orain nondik nola lotu beren zerbait egiteko. Eta, klaro, nola ideologikoki dira hain utxak, lehen, Euskararena eta Euskal Herrikoarena eta horrekin ari ziren, eta bazirudien horrekin mantentzen zuten jendia tensio artifizial batean, inolako arazo objetibori erantzun gabe, azken finean, hizkuntza batek ez du kalterik ez honik egiten, hizkuntzak dire erabiltzeko eta punto, dena zuten Euskararen inguruan gorrotoan, hasia zuten beraien proiektu politiko osoa, ez? Norabait ere hori galtzen, indarra galtzen ari da, eta beraiek ere galtzen ari dire dena, ez dute, iparrik ez dute momentu unten, ez? Eta, orai, nola Iruñeko udala duten, eta horre ez dakite zer egin, politikari batek egin behar duena da beti, egoera konpondu, egoera zabaldu, egoera hobetu, hori dire politikari batek egin behar dituenak. Eta hemen, guk aurkitzen dugu politikari bat Iruñeko alkatea, zein berak egin nahi duena da justu kontrakoa. Arazorik ez dagoen lekuan, sua piztu. Sua dagoen lekuan, gasolina bota. Eta, karo, horrela ari da, adibidez, pirritxe eta porroz debekatzen, baina nola debeka daitezke paiaso batzuk. Eta gainera, hain onak direnak pedagogikoki, oso langileak eta oso balorea uniz defendatzen dena, ez? Gauza berdina, 0-3 euskaraz, hori ere kendu behar. Baina, ze kalte egiten diuni euskara, jendeak euskaraz ikestea, jendeak gure hizkuntza praktikatzea, gure hizkuntza ikastea. Pues hor dago horrekin ere, erabat tematu, ez? Lehenguan hitzaldi bat ere, oraia
frankismoan bezala, beraiek erabakiko dute zer den ona gure osasun mentalerako, eta zeintzuk diren guk irakurtzen alde ditugun liburuak. Horrela gabiltza, eta nik uste dut egoera triste dela, baina indartsu atera behar dugula salatzen egiten ari diren. Zerengatik, ez da bakarrik broma bat horrelako zerbait egiten dutela, nik uste dut hemen arazo handiena dela da, baloreak desagertzen ari direla eta eskubideak urratzen gehien bat ari direla, ez? Eta gu hemen gaude bizitzeko, ongi bizitzeko, eta politikari dire ongi bizitzeko launtzeko. Eta guk hemen dugu preziski personaje bat maila dena, bere ingurukoekin, eta bere helburu bakarra da egoera xehatzea, bizimodua okertzea. Hori da, eta nik uste dut, egoera nahiko larria dela, eta ikusi beharko dugu nondik nola, baina horrelako jarrera batengatik urrundu egin behar dugu edonor politikari dena eta gai komunak kudeatzen dituena. Eta, gai hauetaz gain, orain ere asko ari da hitz egiten nork eramango dituen trafiko kontuak, polizia forala edo guardia zibilak. Ez dakite nondik lotu gaien bat eztabaidarako, ez? Eta gehien bat, hauek alternatiba politikorik ez dute. Estuen errandu da bezala, euskararekin eta euskal herriarekin horrekin funtzionatu dute beti, eta hor ez dute arrazoiamendurik behar, bakarrik bihoztaupadak pixket mugitu, eta nabarros, eta horrekin ez dute norapaitere jendia engainatu. Ez, hori desagertzen ari da, eta horrei bertzagai batzuk bilatzen ari dira, eta adibidean garbiena da, trafikoakin gertatzen ari dena. Ni beti gogoan dut, joaten gineleik Elizondora ferietan eta arazo izaten zen, zeren egun haietan torzen ziren foralak trafikoa zaintzera o multa jartzera gehien bat. Eta bizikletan espazinen patentea multa jartzen zizuten, isuna jartzen zizuten. Eta orduen trafikoen gaia foralak eramaten zuten, hori dela 75 urte. Ia beraiek eramaten zuten, gero, berriz pastu zen Madrilera, eta orai UPN saiatu da inbertze aldiz. Berriz ere berreskuratzen ardura horiek, eta hori bertzeak egiten dutenean buru belarri daude horren kontra, baino ezin dute erran horren kontra dauden, zerengatik beraiek ere, orai dire, dena nahasten, inork ez dakik xuxien zer nahi duten, ez? Hainbertzetaraino, nahasi dute gaia, beraiek ere ez dira ados jarri, eta lehenguan horren inguruan izan zen botazio batean, Navarra Suman 3 proposamen desberdin bota zituzten UPN-ekoak baiezkoa bereiek aurkeztutako mozioa, PP-koa berriz kontra eta Ciudadanosekoa kanpora alde egin zuten botorik ez emateko. Hain dire kaprestuek, non beraiek ere ez dakite xuxen zer nahi duten, non diren, zertan nahi diren. Gauza bat daukate argi, eta argi daukaten gauza da, behar dutela nahasi bazterra ez dutelako deusik egiteko, eta horrela segitzen badute gainera gu lasai erraidu, oposizioko talde guztiak egon daitezke lasai, zeren eta hauek ez dute urrengoan ere ez dute hauteskundik izango, ez dute Nafarroko lehendakaritza eskuratuko, inondik ere horrela segitzen badute, oseak izango da aukera, bertze taldeek lanien aritzeko, bertze modu batean zeren hauen egoera ezin da mantendu dagoen bezala, egunero bronka hemendik kendu, bertzetik moztu, eskubideak urratu, ez da posible, hori behar dago nola baitere, hori moztu egin behar da, hori gainditu egin behar da. Gu gaude hemen ongi bizitzeko, eta politikariek egin behar duten ahalik eta gehien elkar bizitza hori landu. Baina ere hemen gaude egun oso aiei buruz hizketan. Bai, hala ari gara, hor daude, interes berezi batzuk. Dirua egon badago, gizarte honetan dirua egon badago pilaka. Pentsazu baden pilaka, erran izan dugu bertzetan. Erregeak 2.000 milioi omen ditu. Ez ditu berizardiekin irabazi. Adibidez, Iesako urtegian aurrekontua zen 120 milioi. Gastatu dituzte ja 500 milioi. Eta oraindik ziurtasun ez dute bermatzen. Horretarako 400 milioi xeutzeko izan dira. Hainbertze astakeria egiteko orain dela hilabete batzuk edo urte bat edo, agertu zen berria non
urpeko untzi batzuk egina zituela Espainiako armadak, baina urian sartu eta gero ez ziela goitea atratzen. Eta, bueno, avionare, noiz partiteren zuten baduzu, avionen batek izan duela istripuren bat, ez da izen bat milioi gostatutako hori da. Inbertza gauzetarako badago dirua pileka. Eta diruoi erabiltzen bali mezen jendiari ongi bizitzeko, erten duzu, zertako laguntzak alferroiei ez dutenak lanian aritu nahi, eta ez da gizar, etorkinak gehien bat, zertako enbetze laguntza. Eta ero ikusten dugu, ez dakit, Banka Madrid, 60.000 milioi euro eman dizkatela, eta karo, beraien pensioak gero 80 milioi izateko beren pensioak. Zertizu baina, hau zer da? Osea, inork ez du salatzen horrelako astakeriek, ez? Hor izan dire horrelako jubilazio batzuk, inbertze diru ordainduta. Hoi normala da, baina gure herritako bizitzeko baldintzarik ere betetzen duzen horbaiti emateko horri ez, horri zertako eman behar dugu deuz. Bakarrik eman behar dugu, hau nizdu nahi. Guazen diru zipatu eta guazen ikusi nola konpondu azken finean politikariek hortarako daude. Ongizatea banatzeko eta kudeatzeko. Pues bueno, guazen hori kudeatu gehiengoaren onerako idei horrekin. Diruaz hitz egiten eta hemen Nafarroan Uxueko Eliza konpontzen ere... Hor baduzu bertze kasu bat, claro. Uxue, egun eta 20 persona, etorkizunik gabeko herria, kasko batian dago. Gero, pentsa guztiak handaude beitizko ganak ez. Eta herri bat, oso polita, famatua eta desagertzera doana. Ez du laneko elementurik, hor, da, Nafarroko herria undienetariko bat gainera, eremuz. Bai, oso zabala da. Pues hor, badute Eliza eta gero Fortaleza. Babesleku bat ere hor. Baina, hori zer egin dute, pues hori, berreraiki konpondu dena landu dute eta dena jarri dute osongi. Baina zer pasten da, bizkitartean, apezak, hartzapezpikoak bere izenean inskribitu du, eta orai, Nafarro gobernua gastatu ditu 5 milioi euro, pinpilia dago oso ederra eta polita, eta inor ez dakaten albizitatzera azkenean apezak dituelako giltzak eta berak uzten ditu nahi badut, ez badu ez ditu giltzak uzten. Zuk konprenditzen alduzu horrelako egoera batean inor deusik ez egitea? Gero, ez dizu, norbaitek ebasten du botei bat ardo ostatu batean eta berela atratzen gara denak, joder horren atzetik eratere lapurra. Hartzapezpikoak hemen lapurtu dizkigu 5 milioi euro, eta gainera 5 milioi horiek zerbaitetarako balioko lukete, orai ere bertze probetxo bat emanez, pues hori denak batrezu. Eta hortan gabiltza. Eta hori da usuen gaur gertatzen nahi den. Eske gainera gaur, nik uste dut, 2 egunkarietan behintzat horri buruz ageri direla zenbait berri ez. Lotsagarria. Hartzapezpikoa lapurra. Eta erran behar dugu. Ozen, hartzapezpikoak, lapurretak hemen baino handiogok ere baituzte eginak, Elizeko gizon handioiek. Zergatik, Kordoban, mezkita, 30 euron truke Elizarena da. Hango hartzapezpikoak edo, gainera, ja noren izenean jartzen diren gero, porque Eliza da enteola bat, baina hor bertze jende batzuk agertzen dira, eta bertze jende horiei zertarako nahi duten, edo zertarako erabiliko duten, etorkizunean noren eskutziko duten. Baina diru publikoarekin konpontzea, Eske diru publikoan konpontzea, eta gero ezin ikusi, ezin sartu, ezin egin, baina hau zer da hau, ez? Pues horrelako egoeretan bizi gara, eta gero greba orokorrak egiten dira, normal, eta egingo dira gehiago, zerren eta espalimedako aukerarik bertze modu batez bizitzea edo hobeki bizitzea, eta ikusiz gainera badela aberastasuna, baina problema banatzean dagoela, pues orden gauzak ez dire konponduko, borrokatuko dugu berritz eta berritz gauzak aldatzeko, eta joder, bertze egoera batean sartzeko, ez? Eskubidea bertze modu batean tratatzeko. Bukatzeko ere, Nafarroatik kanpo, Italian ere pasaden zerbait... Bai, atzo ikusi nuen berri bat ere bat zegoela, Italian UNESCO edo onuko norbaitek erraten zuela, Italian arrisku bazagoela, aurten etzela elikadurarik nahiko izanen jendea elikatzeko.
Nolabait ere, bai, bueno, pues dirurik ez dagoelako alde batetik, eta beste aldetik ere, bueno, pues guztak eta ez direlako edo jende ez delako zari lanean, ez? Baina gozea izango zela, gozetia izango zela, Italian aurten gauza aktuazien bezala segituz geroz, ez? Eta, karo, hori da, eske gauzak ari dire aldatzen erabat, eta aldaketak onak dira, onerako egiten badira. Aldaketak okerrera egiten balima dire, aldaketak txarra dira, ez? Eta hemen gertatzen ari dena, mundu osoan gertatzen ari dena da, gero eta gehiago esku gutxi batzutan uzten direla aberastasun handiak. Eta, klaro, horrek ez du konponketarik. Merkatua konpontzen duela gizartea, falsua da. Merkatuak ez du deus egiten, merkatua bakarrik lapurra babesten ditu. Eta gu berritzen nahi bali medugu gizaki bezala funtzionatu, persona bezala funtzionatu, behar dugu izan argi eta garbi, gauzak banatu egin behar dira. Horrek ez du erra nahi inori deuskendu behar diogunik. Banatzen dena ongi banatu. Hortik hasiko ginateke, gero gain ginen lantzen, ikusten, aurrera pausuak ematen, oraino, nola, zer, deus. Baina hemen ezin daitekena da dena egitea gutxi batzuk. Abereak, gure herrialdean nola daude? Horai behar duzu, 3 egun behiko ikullo behar duzu bizi ateratzeko. Kusitugu, asteunten zenolako makilkadak hartu dituzten nekazariak Espainiako hegoaldean bere adargapenak egiteagatik, nahi dute zikera beren lana ordaindu dezatela, errekonozitu dezatela, ez berak egiten duten lana, eta ikusitugu Badajozen polizia nora safratzen zituen nekazariek, Jaenen berdin, gertatzen ari da politika, eta politikariek egiten dituzte legeak, maten dituzte baimenak, antolatzen dute gizakia, gutxi batzuk diru asko irabazteko. La gran marquesa de España, nola da ez zaitareko izen orai, horrek obratzen du ez da izen bat milioi euro, hainbertzen lurren jabizateagatik, behin espalimedu hor deus egiten ere berdin du, baina ja, la duquesa de Alba. Baina ja, gehien kobratzen duen Europatik heldu diren fondoeta egoixe da. Laguntzak nekazalgoa babesteko, horri ematen diote eta horrek ez dakia itzur bat kiderrikin den edo kiderrik gabe egiten diren. Eta karo, horrelako gauzak gertatzen zaizkigu gero. Beharrik oraindik burua badugu Euskal Herrian behintzat, eta tartean greba egiteko, holako greba orokor bat egiteko almena, antolakuntza ere bai, zerengatik berzenaz, oraindik gure gizarteak asko zera gehiago okerrera eginen zuen. Beraz itxaropena badugu, Hombre, beti izan behar dugu, eta badakizu gainera, jendeak aski behartuak izaten garelaek azkenean erantzun egiten dugula, ez? Beharrak, la beharra horrek asko irakasten du, eta askotara derrigortzen zaitu, ez? Eta igual Italian ere pasako zaie. Bueno, bai. Ez dakit gairen bat ere, beste jubilatuena da esenplu nik uste dut garbiena, ez? Beraiek nahi digute, eta beraiek gertzen dut aseguru konpainiak, bankoak, horiek nahi dute gure jornala bere ganatu. Gusten dute gure egoera txikia da zenbaitzuena nahiko eta sobera, baina nolabait ere, beraien nahi dute negoziatzeko dirui beraiek eskuratu. Eta horretarako, politikariekin hitz egiten dute aldatu legeak, aldatu arauak. Eta dirua zuek kendu pensio publikoak, guk eginen ditu pribatuak. Nola urtero kobratzen dugu eguneko 2 kudeatzeagatik, dirui kudeatzeagatik, ez dago inolako galtzerik, jasten zara 2 irabazten. Tartean egiten dituzun inbertsioak. Nola berdin, inorketzeitu ardurarik eskatzen diru horrekin zer egin duzun, orduen, beraiek ere berreskuratzen dute dirui. Eta 40 urten buruen jubilatutek aintzarela ikustera ia zepasten den, erain dezute bai, azkeneko inbertsioak txarrak izan direla eta galdu duzule eguneko gehia. Eta geldituko zara diruaren erdiekin kobratzen baduzu. Eta hoi da egiten ari direna. Eta hoi bera egiten ari dire zaharretxeekin,
eta ere orai agertuko den gaia izin ez, zergatik muituko dugu gai hau ere. Zaharretxeak zer dire zaharretxeak? Zaharretxeak dire personen gordailuak. Hor, sartzen dire gela batean, eta kitxo hortxen atxikitzen dugu behiak larrean bezala, eta benga, zuek biziraun hor, ez da inolako laguntza psikologikorik, entretenimendu kulturalik, bakarrik janta lo, eta kobratu. Eta idire orai, leku guztietan egiten, usi dute hor, kristui negozioa badagoela, baina nondik atratzen da soberan irabazteko diru hoi? Nondik, pues, gaixoei edo xeharrei, ematen etzaien zaintzatik, hortik ateratzen dute, ordaindu beharrian langile bat inbertze hor, moztu eta barnean dauden xeharroiei jatera ongi mateatik, pues, murriztu edo ezain ona den bazkari bat eman, eta horrekin egiten dute negozioa. Eta karo, gizakiok, diruen atzetik ez gabiltzanok, behar dugu itxalatu, eta behar dugu inala egin gizartea aldatzeko. Zeren eta hemen dauden aberastasunak behar dire banatu. Eta inork ez bezala pensa inori behi bat kentzera joango garenik. Ez, bakarrik orai kobratzen dire zergak eman beharrian ala dukesa de Alba, beharko dugu egin dirurrekin zer egiten dugun. Eta politikariek hasi beharko dute hainbeste tontakeri errateatik eta telebistan agertzearen ordez, hasi beharko dute ikusten ze proiektu egiten dituzten, ze planak egiten dituzten, ze nolako aurrekontuak egiten diren, eta ze nolako planak ditugun guk aurrera gauzak egiteko, eta jendea ongi bizi daiteze. Eta badago aukera, animeleko aukera bat ditugu, baina horretarako filosofia aldatu behar da. Kapitalismoa da hemengo gauz guzien, kalte guzien oinarria. Eta behar dugu ikusi, eta behar dugu pensatu sozialismoan, nola baitere behar dugu denek ongi bizi, eta guazen ikusi nola antolatzen garen, eta hautetsi bezala aurkezten zareten horiek, zer esaten diguzue, nola antolatuko duzu gizartea. Horra hasten dire zer nahi erranka, eta horren terrorista zara, ezagir zer zaren, lapurra zara, gurik enduen egituzu. Eta hortako dituzten edabideak, baina guk hor dugu arrazoia, adibidez pensionistak, guk eramaten dugun borrokan, eta guk arrazoia dugu, eta arrazoioi nolapaitere inposatu eginen da. Argi dago ez zaretela nekatuko, ez? Bi urte eta... Espero ez, zoritxarrez badakigu gero eta denbora gutio falta zaigula geren etapa bukatzeko, baina, gibeletik etorriko dire beste batzuk ere. Gehiago zarete ere. Bueno, eskerrik asko, Patxi. Bakizu, beti bezala plazer bat izan da. Guretzat. Eta hurrengoan komentatuko ditugu, beste gai batzuk. Venga, ale pues, aio. Errepasatu dezagun orain, aste hontako agenda. Gaur, San Blas eguna ospatzen ari da Iruñean. San Nikolas plazan merkatua egongo da egun osoan zehar eta arratsaldean soka dantza interpretatuko du Duguna dantza taldeak 7:30. Gainera, gaurtik ostiralera arte, Gaztaroa 2020 mendi eta abentura astea ospatzen ari da Sanduzelaiko Zibiboxean ekintza desberdinekin. Hori bai, denak arratsaldeko 7:30 izanen dira. Bihar hasiko da Garaikide 2020 jardunaldia Zibibox desberdinetan. Lehenengo jarduerak Kondestableko Zibiboxean eta Iturramakoan izango dira 7:30. Bihar ere, Euskal Mitologia tailerra eskainiko da San Francisco liburutegian arratsaldeko 6:30. Eta horretaz gain, Santa Ageda egunaren bezpera ospatuko da herri eta auzo desberdinetan. Ostegunean, familian egiteko lantegia eskainiko da Ingurumen Hezkuntzarako museoan arratsaldeko 7:30. Ostiralean, Orekatekiz taldearen kontzertua egongo da Noaingo kulturetxean gaueko 9:00 eta 10 euroko sarrerarekin. Bardoak Nafarroako taldekako bertsolari txapelketak aurrera darrai eta aste honetan zenbait saio egongo dira. Otsailaren 7an, ostiralean, saio bat eskainiko da Zaldiko Maldikon 6:00 eta beste bat Barañaingo gaztetxean 7:30. Gainera, igandean, beste saio bat izanen da arratsaldeko 6:00 Barañaingo Akelamendi elkartean.
Larunbatean, Lagundu Arraina naiz filma ikusteko aukera egongo da Berriozarko Kulturetxean, arratsaldeko 5:00 eta euro bateko sarrera ordainduta. Larunbatean ere, Atarrabiako Kulturetxean ura antzerkia eskainiko da arratsaldeko 5:00 eta sarrerek 3 euroko prezioa izanen dute. Egun berean, Oilasko Iesa pelikula eskainiko da Txantreako biltokian arratsaldeko 5:00. Horretaz gain, igande arratsaldean 7:00 Simplicimus kabareta egongo da euskaraz Gaiarre antzokian gaztelaniazko azpitituluekin. Sarrerek 8 euroko prezioa dute. Bukatzeko, igandean ere eta arratsaldeko 7:00 Oreka TX-en kontzertua egongo da Aranguren Ibarreko Kulturetxean, eta sarrerek 6 euroko prezioa dute. Orain eta gaurko saioarekin bukatzeko, Eskabidean taldearen bideoklip berriarekin utziko zaituztegu. Mila esker eta bihar arte. Margola makurra bailitzan, zabaian dilindan, nago beharturik ibiltzera gauero, museoan, naiz eta bihurtu alde batera, edo bertzera, ezin egin iezio hartu beharra daukat preso naizela. Iuntasunean asperena bikutara guztia, ea zer dioen iria, ardezagun airea, etxeko atariaren danbadaz, aizearen motzaren ukabilkada, sirimiri leunaren erzela, berri den gauaren isla da. Gainean dago dantzan, alkoholusainadari ondazkor erotu bat, ordu txikitako pentsamendu sarkorrek, lo ezinean murgiltzen naute, amets gaiztoen lapurrak dira, altzaririk gauden eroiek hain zuzen, deabruen artean naiz aspalditik, eta azkenean egiten da ikasi, norbera dela bere zuen iturri, deabrurik gabe ez dela infernurik. Itxaso beltzean soa, ohartzeko ura dela benetan zabala. Nire kezkazitza basoik izategi osoa, lasaiturik buelta noa espaloi artera, dagoeneko etzaitarrotzetxerako bidea, deabruak usatzeko heldu dira, karriketan sartzen diren suzko argizpiak, ordu txikitako pentsamendu sarkorrek, lo ezinean mugitzen naute, amets gaiztoen lapurrak dira, altzaririk daudenen oiek hain zuzen, baina lau aizek dezatela jakin, nire kezkek jabe bakarra nautenik, eso haiek direla dutera baki, ni naiz haien mundua ez alderantziz.